Arratsaldeon ikusle guztiei, 3. mailako ikasleak prestatu dugun emanaldia zuen gustukoa izango dela espero dugu. Buenas tardes a todos y a todas. Esperamos que la obra que hemos preparado sea de vuestro gusto. 大家好，这是我们3年级同学的视频，希望你们喜欢。مرحبا بكم جميعا وشكرا لحضوركم وأتمنى أن تحبوا هذا الحفل وشكرا. Buenos días, tutores. Espero que cada vez repetirse el gusto vuestro.
txiruriruri, txirurirura, nokaritu ote du kantu ederrori. Txiruriruri, txirurirura, nokaritu ote du kantu ederrori. Alapeko sagarraren adalaren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Txiruriruri, txirurirura, nokaritu ote du kantu ederrori. Txiruriruri, txirurirura, nokaritu ote du kantu ederrori. Sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo. Zelaieko janaren zola, zolaren zola, hiri bat badago berilari. Txiruriruri, txirurirura, nobituko ote du niri salmantori. Txiruriruri, txirurirura, nobituko ote du niri salmantori. Sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo Iritsi gara Antioko baselizara. Ara etorri da irati gure Antioko gira. Ea zer kontatzen digun. Ni irati naiz, eta Antioko baseliza erakutsiko dizuet. Goazen barrura. Antioko baseliza Zumarragan dago, Beloki mendiaren magalean, 12. mendekoa da. Antio eliza nagusia izan zen 1576 garren urtera arte. Harriz eta gurez egindako eraikin honek 6 zutabe ditu, eta bere sabaia itsasontzi forma du. Dirudienez, hasieran txikiagoa zen. Hala ere, garaiako Zumarragan zituen biztanlentzat handia zen. Urtero, uztailaren 2 Santa Isabel egunean, herriko jaietako ekitaldirik garrantzitsuenak egiten dira. Antioko erromeria eta elizaren barruan, Antioko ama Birjinari ezpata dantza eskaintzen zaio. Ez dut horrelako baselizarik ikusi, benetan berezia dela.
ibaia gurutzatu eta urretxun gaude hemen dugu Iparragirre plaza. Ni Jose Mari Iparragirre naiz. 1820an jaio nintzen, Urretxuko Altzela etxean. Musikaria, olerkaria eta abeslaria izan nintzen. Nire abestirik ospetsuena Gernikako Arbola izan zen. 9 seme-alaba izan nituen. 1891an hil nintzen, Ezkio itsasoan. Sortu zuen euskaltasun euskal kulturaren aldarrikapen jaia egiteko asmoz. Gaur egun bizirik dira eta Urretxutarren erabateko atxikimendua du. Urtero beste herrialdeetako talderen bat izaten da gure artean. Eta aurten kurinta dantzatuko duten.